Kaixo. Beraz, dagoeneko badakigu zer ekoiztu nahi dugun. Ekoiztu nahi dugun ekai hori bideragarria dela ere badakigu. Erabaki dugu formula juridiko egokia gure enpresarentzat eta antolatu dugu produkzioa. Martxan jartzeko finantzazioa baino ez dugu lortu behar. Hain zuzen ere, horretaz hitz egingo dugu gaur, finantzazioaz. Oinarrizko finantzazioaz. Finantzazioa, enpresa sortzeko eta martxan jartzeko behar den kapitala lortzeari esaten diogu. Hiru dira, oinarrizko finantzazioaren bideak. Autofinantzazioaren bidea, hau da, enpresaren etekinak inbertsio berriak egiteko erabiltzea, kapitala gehitzearen bidea, hau da, enpresarioaren nahiz bazkideen aportazioak medio elkartearen kapitala handitzea, alegia, dirua jartzea. Eta maileguaren bidea, hau da, hirugarren bati dirua eskatzea mailegu gisa. Dena dela, finantzazioari ekin aurretik, gure beharrez eta behar horiek finantzatzeko aukera eta moduez, ikerketa sakona egingo dugu. Hitz bitan esan da, finantzazioaren plangintza burutuko dugu. Plangintza finantzarioa, enpresaren etorkizuna aurrikusteko prozesua baino ez da. Enpresa ez da errealitate ekonomiko soila, errealitate soziala ere bada. Horregatik, finantzazioaren plangintza garatzean, kontuan izango ditugu ekoizpenaren, komertzializazioaren, gizabaliabideen, baliabide materialen eta abarren datuak. Plangintzaren xedea, kontuen balantzea, orekaturik edukitzea da. Balantzeak balantza baten irudia hartu ohi du. Balantzaren plater batean, produkzioa ahalik eta egokien bideratzeko enpresak behar beharrezkoa duen ondarea jarriko dugu. Hau da, gure ondasunak eta eskubideak. Hitz batean esan da, aktiboa. Beste platerean, ondare horren finantzazioa jarriko dugu. Alegia, gure finantzazio iturriak. Hitz batean esan da, pasiboa.